Zona bost. Ya, inminente. Inminente. Buah, qué marrón. Nor da Nik Limbot? Mitoa ala egia. Mitoa hori da, mitoa ala egia. Badauko egitik eta dauko mitotik. Baina, Mitoaroa. Esto una inbierda. Aitxatasuna eta rock'n'rolla batera garrixak dira. Neurrixan bai. Dauko gula pretensio... Ja. Berriz jauzi da. Zaiatu naz eta eragin duztain baten bebai, musika estiluak, aixiek eta holan, ba igual ez gain gauza ezain modu esplizituan adierazten gauzak, eta topau ditugu personajien bitxartez kontau ditugu historia batzuk. Bueno, Zona bideopodcastean beti galdetzen dugun galdera bat. Zein da Nik Limboten katxea? Jo, neria for focus bat. Urdina. Niria gidari bat, mesedez. Fanetori sakitzeko. Nebren kantuak konposatzerak orduan, ez? Ba, igual lokalera ideak nahiko garatuta etozen, eta nik ideia horrein gainean abestu, eta sortu ginauen hitzak eskena da, oinguen, bai, batzengo gare, atortxuengo, eta gero ikusiko. Seguramente lagun artean beste zozein biko da, baina horrai. 5, 4, 3, 2, 1... Zona, musika maite dugun ondako.
Bueno, azteko eta bain, ikusentzuleekin zintzuak izenbiko gare, eta aitortu, txikitako lagun badauketela hemen aurrez aurre, eta aspalditik lanki eta lagun dauketen, eta sonako lantaldeko kide bai badan. Kaixo, Joko. Jagoba, ondo etorri zuen etxera, nor da Nik Limbot? Nor da Nik Limbot? Mitoa ala egia. Mitoa hori da, mitoa ala egia. Badauko egitik eta badauko mitotik, baina... Mito aroa. Esto una invierda... Esto una invierda... Mitoa zapustu. Hori da, mitoa zapustu, eta ez dugu kontau bider, bueno, izenan nuntik norakoaz, izango zan, daukon xarma galtzia, esan geikena da, euskeraz dala, Nik Limbot euskera da, bai? Vale. Eta, bueno, gero personaje bat beba da, bai? Pertsonai historiko bat, historiak ahastu dagoen pertsona bat keixau, ez? Eta, bueno, historia luzia dauko Nik Limbotek, gure daunak diskuan atzekaldian Dauko jarraibide batzuk, irakurri leixiela. Erosi diskua, vale? Espiranoia. Irakurri. Lehen edizioa bukatingo da, Ez entzun irakurri. Diskua aipatu duzu, okerrez banabil, 2008ko ekainien sartu zineten, Silver Recording zen, Martin kapsularekin grabatzera. Bai. Urte bete ez da huin, ondion, gustora, Martin kapsularekin grabatzen, zegatik erabaki zinuten bertan grabatzea. Bai, oso gustora. Fanginen apurba gure soinua jakin barik zein dan, dion uste otortan gautzera. Bai. Baina Martinek badauko gidatzeko txaman modu batzuk. Ados. Eta oso erosua da bertan grabetia daukotzu aukera, grabo gauen Peru Roberrek eta Irurok batera, baserrindikua, eta gero saksuak Marinak eta Ibaiek batera, eta gero Potxoko gaotzak, eta horre bai asko askartzen da prozesua. Bestera batera grabatu zinuten, eta aipatu duzu, seguramente eragin zauela Nik Limbote disponibilidade kontuak, eta esenbestean ikusentzulia aipatu biharrien gaz, 6 seme alaba dituzuela taldien, zeuen agendak... Bakoitzak ez, Ez, bai. Guztira, 6 seme alaba daz, horrek agendak bateratzea eta, bueno, nahiko saia izango dan erronka dalako, aitxatasuna eta rock and rolla batera garrixak dira. Neurri xan bai. Beste dozen gauzakin baterazia bezala, antolatu eta etxien gauzak adostu eta aldan hain. Eta aldan hain. Eta eskerrak emun. Eskerrak emun, ez? Publiko emun etxeko dan hain. Eskerrak asko. Gutxienez badara jesue, 20 urte musika ibilbidien, atzerako izpiluetara begiratzen badugu, zer ikusten duzue lehen begi kolpian? Jagobak din hasiko naz. Five Twisters eta horre kuadrillako talde hori. Kuadrian sortu ziren, justo 15 urtekin, sortu ziren Never, Las Rebels, Aggressive, Five Twisters, hori mugimendu guzti hori, oine, aboleo. Hori tortekatu. Andonik, zuri? Zerako izpilu bezala. Bai. Neuk beti, ez dakitua lerrixa bera arrasate irudikatzen dut, bai fizikoki, bai soziologikoki, eta kalian zelan aldatuan girua, zelan aldatuan paisajia, eta bueno, aldaketa guzti horreitan, poliki, gau aldaketan goiz, ez? Eta ikusten dugu, aldaketa horrek ikusten ditugu, eta gure burua identifikau, ez? Bueno, metamorfosi guzti horretan. Bale, etorkizunai begira, ez da? Idazteke dagoelako ondion etorkizuna, zela ikusten duzu zuen burua musikarloan? Nik esango neuke, nargatu, nahiko egunetik egunera funtzionetan dugula eta holan izen bidela. 6 gare, bakoitzak bere bizitzan baditzu beste historia batzuk, ez? Eta gainera, nik handi bintzat, nigatik esan ikena, ez daukotela inongo pretensio profesional edo komertzialik honekin, orduan disfrutetan jaraiketia. Eta disfrutetan ez da momentuan, Bai, daukogun hau zain du. Ze zaila da, holako movida bat astia ja 30 palokin, de zero, eta lan guzti hori batzutan gurozu igual gehiagoen, beste batzutan ezin dozu, eta hori neurrixa hartu, zain ju, eta aurrera bolia. Eta idatzi beste kantu batzuk. Beti emuten dago, ez? Zer negatibo bezala, ez? Ez garela heltzen batzutan itxen guztauko jakun... Naiko zinuketen dana, edo? Naiko zinuketen dana, baina aldi berian, ulertzen duzunien, taldia gudala, eta holan funtzionau biharra dagoela, eta beti ez garela xeiroke ongo, eta beti ez doiola aurrera buruan gauken dana, behin hori ulertuta bai hartzen duzu bestela zaitxasun batekin, eta duzu, bueno, behitxu hau da dauena,
eta zingare jarri hemen, ez dakit, zingare estresau edo Ados. disfrutau. Sonan, garantzi berezia emuten dotzagu soinuari, eta zango neken Nik Limboti, seguramente gertuen soinuari dago kixonez, apur bat ezberdinak basariela. Aurkitzu dozu zuen soinua ondion, edo bila zabitzi ondion. Soinua. Edo bukatuko dozue, bilatzen. Ez dakit, hasieratik aukiagoen hainbat zalantza, kantuak, rollo ezberdinekuak dienez, aberren kajauko zabien gero, naste borraste guzti hortan. Gero azkenean pasetan da aldeko filtrotik eta hartzen dau bere identidadian ikuste dut. Bai, baina ez dakigu, ez da kantuak sortzen gabitzenian zalantza hundixa. Bueno, honek danak enpastetan dau, eta bestiak enpastetan dau. Hori ikusigu guretako baietz, guretako enpastetan dauela eta guretako funtzionetan dau. Eta horrekin ja aurrera. Baina hori, bide berri batzuk, ez? Hausano berritxe eta murgiltziak bebai, bekarriko zauen, zalantza asko, zuen artien itzegin biarra. Hau, engainauta ekarri gauen. Ingo berregezka talde bat igual, Roberre bat eixak joliak asko pilotetan dau, eta venga, guazen. Eta venga, bale, sartu ginen lokalian saiatu ginen horitzen, eta guazen saiatzera guria sortzen. Ensaio bakarra izan. Bai, eta eskerrak. Eta ikusten zan, eta eskerrak. Bai, gainera gero, ez dakit, reggae eta eska musika ezberabitzen dugu, baina bakotxako ulertzen dugu gauza diferentiak genero horritaz berbetan gabitzen nien, eta beste genero batzutaz. Den izan duten bezala, ez dakit, disfrutau, prozesuna disfrutau, eta ni bintzat kentu dut, ez dakidan komplejua gainetik, edo esatea, bueno, venga, guazen ondo pasetan. Igual ez nagoen ikusten ere burua joten ditugun kantu batzuk abesten, ez? Baina, bueno, baina uste dut, behin zalantza fase hori pasauta, bintxe, hori, disfrutetan gabiz bidean, eta... Juntau bi, zera ez, hasieran adibidez niretako rockabilio, rock and rolletik gertu zauzen ritmo batzuk, honei ekarten sotzien burura, Skin Deep, Red Skins, Suede... Bai, modri bai balkontu asko urten die, gure arteko konversazioetan, kantuak sortzen, berak rockabili ideia batetik ekarte ustena, neuke modri bai bal edo punk rock, irurotamazaspiko punk talde batzutan topatzen dagoen gauzak, ez? Eta nik emuten ontzen referentzia batzu, berak ekarte usten beste batzuk, eta kurioso izan zan, ez? Oso ondo. Segundako aberazgarri ulertzen dut. Bueno, letrai dago kixenez, Andonia zuetako letria, ulertzotelako nik abesti zuetako galderia barkatu, seria abesten dutza, Nik Limbotek, metafora asko, ez da? Ba, ez dakit, egiten enaz jarri nire kantuak analizetan. Ez dakit, idatzi ditut eta aurrera urten di eta... Interpreta desala, ez da? Barkoitzak bere erara. Bai, ez dut uste interpretetako, ez dakit, abaniko hundirik dauenik edo zoirek isak dienik. Zan nahi dut, ez die pamfletuak, baina besta ez die, ez dakit, poesia raro batzuk... Nik uste nahiko argi geratzen dela esan nahi duguna. Igual, bai saiatu naz eta eragin duztain baten bebai, musika estiluak, aixiek eta holan, ba igual ez hain gauza, ez hain modu esplizituan adierazten gauzak, eta topau ditugu personajien bitxartez kontau ditugu historia batzuk, kantu batzuk hori ez, historia bat daukie, nahiko narrazio modukoa, nahiko grafikoak die letra batzuk. Eta hori uste dut, musika estiluak aixiek eta egun duztiela horra, kritika soziala dago eta letrak esango neuket danak azkenean horte daukiela. Modu baten edo beste modu baten esan da. Jose Rotabator baten eskutik, Jani bat, Xina bat, komiki baten dago. Ados, Jose Rotabator aipatu berotuen, ondo pasatu zuen bideoklipa grabatzen, ez da? Bai. Hauek enpatxe eta maitxu zabien. Bai, horre agertzen garin txarriko dixo horregi jaten, ez da ikoixoko beratzi txarriak ziren, orduan gero eguna bezagoen aina ondo pasau, ze pakete batzuk janbierrezan ziren. Toma, onako urteteko. Zuzenekuak, eta zuzenekuen prestakuntza. Zela etxen duzu, ensaiatzerako orduen, zebaki gero ikusi dugunok, Nik Limbo zuzenien, koreografisa batzu baukotzu, bereziki aixiak eta baxu joleak Peru itxen duzu momentu baten egoten zen, holako... Peru ikusen dugu, saltotxua izen dugu. Hori dana, ikusen zule jakinbiko leukez, Peru hor bestaldean dago, Peru eskerrik asko, dana prestatuta dago, edo... Behin saiatu zien prestatzen instrumental baten olako moide bat, ez zen, holan, guztiz gurutzatu. Así que nahikoako ensaiatu lortziakin, así que ez.
Oinarteko bidiaz baina gozatu duzue, badia ja zuzeneko batzuk. Bai. Bai, ez da izan bat amar bat, bueltan. Bai, dozenera ondion ez. Ondion dozeniak inbideu tatuajia. Epa. Neuke, ez dut inbider. Bai, ora. Peru gora etorri, izan tatuaje ez dakit. Erakusten da, ederra. Segiruan, baina ez. Oso ondo. Urrengo geltokixak, Bixar bertan, joko dozue. Bixarrekin ez eta etzi geldo. Bergarako ekin ez jaialdixan joko dozue. Bai. Bere zizia, edo? Bai, guai, egongo da. Osa, girua oso naga. Ba, ez dike goguakin, gogondixakin. Bai, anagon gara, ostiralian, Bixar, zaldeko segiretan. Zabaldu ingo dugu, ez, uste dut? Bai, ez uste dut, bai. Jaialdixa. Eta jaialdi bat zabaltzea ez da izango ba erresa, ez? Ostiral baten gainera, lehengo eguna, jendia ondion edu berritxan. Ez, baina, bueno, esukin galdozuna ondo pasau itira. Hainbako kontzertu moruan. Azkenian, disfrutetia, ze baldin bat suspendiente gentiana. Bai. Zintzara, pentsatzen zer datorren aurretik, eta zerratzetik, eta... Tira. Azkenean kontestu da guxeirok ez dena toki baten, eta punto. Toko jaku jotia. 5 pertsonan aurrian. 5 pertsonan aurrian. Kontralde eta, bueno, taldekidiok eta zetorri zan bat edo bi. Bilbon. Kontralde batek gu eta beste horri zan zan. Aningueni. Bai. Beste boste egongo zen, A ver, ez dena iso hundixak eta jente asko honien, beti beste urduritasun bat da, baina, bueno, hori be lehen esan dugun moduan, ulertasunen taldia zer dan eta funtzionamendu zindan bere funtzionamendu, ikasbiak disfrutetan hortaz, eta kasuentan igual. Disfruta bingo eta listo. Jaialdixak aipatu ditugu, ekin ez aipatu da, uste duzue jaialdi larregi, gehiagi ditugula inguruen? Bai. Ez dakit, a ber. Meloi potolua da, batetan esan duzu moruan. Nik uste dut gentiako itxura galdu dauela kontzertu txikinetara fateko bebai, horren arira. Eta nik uste dut hori kulturen aurten igarri daula. Gentiak hartzen daulan, zera potolo batzuk, gainera jaialdi potoloak ez da talde bat gurosuna ikusteko egokizena. Igual eventora doia gentia, ez? Bai, baina alatabe, eraberian guai da, ekinez batera fan edo hemen aukitzia hau, bere puntu honak badauko, obviamente, ikuste oso talde batzuk bestela oso zaila izango zela, baina beste alde hori, nik uste dut berutza fandala. Eta estenia berabe nik uste dut berutza fandala. Aurrekoan entzunotzan Odei Barroso, Odei Barroso entrevista baten, zate goela ez, ezin dugu euskal artian eta kulturan arrakasta oinarritu bekak eta festivalak betetziakin, ez? Ezin da hortan oinarritu. Eta jagok esaten dagoena. Bai, bete behar ditugu olako festivalak eta olako aretotzarrak, baina gero, talde bat ikusten eta ikustezu hori, jente gero eta gutxi hau doiela, ez? Orduan hori da, San Jubiarrekoa hori da, oinarriko estena hori. Salda hori. Salda hori da. Bueno, Sona bideo podcastean beti galdetzen dugun galdera bat. Zindak nik linboten katxea. Neria for focus bat. Urdina. Niria gidari bat, mesedez. Fanetorri sakitzeko. Venga, kopuro batera aipatu diguzu. Berro eta marpagotik zazpireunera. Osea, kobrau ditugu pixak. Kobrau izan duguna. Nori da. Gehienez zazpireun, zango dugu. Eta bestietan, berrago eta mar, hori. Azkenean, zoi ez garito batera, no ban itxuz. Ulertzen dut beraz, manaierrik bestokotzuela. Aritzak lagundu izan duzku, azierdik badizku ateratzen da kontzertio batzuk lotzen, baina hainbatetan esan duzku gurosue jo hemen, eta azkenean 6 pertsonen artian zaila da. Eta laguntzen duzku, baina manaierra ez dago. Ez que bestela manaier bat gurekin goze zilkozan. Beti ukido zuela, ez? Kontzertuak eta emoteko grina hori. Segatik uste dozuela, da? Ez dakidan kontzertuak emoteko badala, edo sortzeko. Osan, ni sortze hori konpartirutia mentik zerteten da nortik bestia, gero lokala eruen kontzertuak gotia, obviamente, guai da, oso divertegarri da. Baina beste aldiak pixu handi xaukon ikuste dut. Ez da berdina, gitarria joetxian bakarrik, taldian beste pertsona batzukin itxia, nire ustez. Andoni? Bai, niri bezorkuntza alde horrek
igual da geixen erakartzen duztana ez, eta neiz lan gaira, bueno, musikalki ez daukoten habilidade hundirik instrumentuekin eta hiru akorde txarto jota. Pianoekin basabit. Poco más. Tiempo al tiempo, el tollón. Eta Saturday night, all right for fighting, ikusiko. Bai, ez importantia da zuen bizitzen. Eta nik generetako, ez, jagoke proposamena botatia, bere gunean, joe. Limbado zu etorri. Lindos. Aukera politxe izen zan. Nik, takit, neberren aurkeratu zanien edo, nik egizan ez nagoen irudikatzen ere burua beste talde baten abesten. Eta beti gabiz estarrixakin nahiko justo, eta nik bukatu nahan bezala. Ez guztiz erreta, baina ia esan da, nik uste dut zikloa bukatu dara. Bai, edo gero beti be, momentu puntualetan, hori, disfrutotako, neberrekin, eta beste inditzugun beste gauzatxuekin, baina nik ez non irudikatzen nire burua beste talde bat sortzen eta besten. Baina, baitu, poliki. Asi eran bajua gure esan jotia. Esan bai, baina bestu, printzipioz ez. Vale, claro, hori aldaketa zetorren. Bai, hori zan hasieran esan hona, baina ustot dura usabela, hori. Ensaio bat. Bi ensaio. Eta esan, venga, mikro hartuko, ze bestela, azuertuko joten hemen, Neber zuen derripatu zu, galdera batxo bat ingo tutela, Tortxu Rocken joko dozue, eta horrekin borobilduko dozue, prestaketak badoiez, ze moduz doiez? Bidea zela zabitzi urratzen? Bai, bagabitz, astero geratzen gare, setlista nahiko txukun nagoela esango nuke, eta gabitz, horrekin be disfrutetan, ez dauko txiklia lusatzeko asmorik, Tortxura fango gare, badalako espina jarrantzatxo bat, ez? Eukena, bere egunean auki gitxuen aukera pare bat edo, bertan joteko, peniaz geratu ginen, ez izenagatik, ezin ginulako, eta gaura letxuaz jartiagatik ez, eta esan ginen, azkena da, oinguen, batzengo gare, Tortxuengo, eta gero ikusiko, seguramente lagun artean beste zozein biko da, baina horraino. Neberen kantuak komposatzerak orduan, ez? Igual lokalera ideak nahiko garatuta etozen, eta nik ideia horrein gainean abestu, eta sortu ginauen hitzak, ez? Kasu hontan oso konstientenaz, nik, hau da, tera el culo pelado, ez? Ja, urte asko goiez, orduan, konstientenaz, zer abestu bioetan, orduan, sarri mareetan dote ondoko hau, melodiak probetan, eta igual ez da melodia honena agaratzen dana, baizik eta niretzako berosua, melodia bat hori betopetan dut. Eta alata be, ez gare, portento bat ez gare, baina guztau itxegagu. Ados. Eta asteburu honetan, doblete bat, dakotzu hori be. Lehengo dobletia, ez? Zela enfokatzen duzue, bi kontzertu jarraian jotzearena, bi egunetan. Ni normal, negao con papeletia. Baina, kinez atzaldian da, gero geldon da talde instrumental batekin, eurak ez da bio kantauko, así que zukin bikozu. Baina... Ingo eta... Bai, lasai bili ostirarian, eta listo. Ados. Esparramo barik. Eta lan esan dugun, asko zaberatzagoa da hor behian dauen saldia. Eta garaketan bagara beti, izena hundizei begira, edo inozo bogan dauzen bueltei begira, ez? Seguro galduko ditugula talde pila bat, bai herrikoa, bai baiarakoak, baina bai maila internazionalean be bai. Ez dakit, ez da etorriko talde, etorten di batzuk, ez da etorriko Australiatik ez dakit, hogeta bi urte haukien lagun talde bat jiratxo bat itzen, zelan organizau berdaue hori, ez? Zan nahi dut, hori be galduko dugu, eta hori galtzen badugu, aurrerantzian da, esan nahi dute festivala hundixe besta begigo nondik pikau. Harinegi bizi garen gizarte honetan uste dozue musika be harinegi entzuten dala, konsumitzen dala? Orokorrian uste baietz. Jareka pasak, ez dakit dana dauko fetxa limite, kaduzidad dana da, ez dakit, pereza hundixe mutu usta. Egisa esan. Aina umiak daukotzu nenean, gurosu umiak be hor bukle hortan esartzia, baina eskatu itxen da, frenua bota, ez dakit hartu disko bat, lasai, ez dakit. Bai, dana da oso askar, dana.
Gube bai. Eta horre gero Orzuelo, eta Bixabelan, eta olakuak. Geraketian garrantzia, ezta? Geraketan garrantzia. Bai, ez totzau eskaintzen bihar dagoen atentzioa gauza asko, musikaz gabitu horbetan, baina informazio asko daukogu larrei. Eta gaur egun diskoa eta similetia bueno, ez dakit, frikizan margaren ontzat, eta oituta hau zenok ez dut gure esan ointxarraua danik, Ez berdina. A ber, lehen bebaia singles funtzionetan esan. 60, irurok eta amarkan etorri izan el konzepto disko, lehen bebai singleak ziren, baina beste, ontxe da dana, bidixuakin, dana superaskar dana, eta baina hori, singleak zenbat single editauko ziren lehen hastian, eta gaur egun hori entzutezu disko bat, eta daukotzu algoritmoa beste 30.000 kantu, hit, eskaintzen, gainera, ez tozu esfortzu egin bierbez diskoa entzuteko, hita heldu jatzu, orduan, zertarako balduko zuen poria, rellenu entzuten, ez? Igual rellenu hortan da gustatzen jatzuna. Zuek baina, esan geiken, nik linbot ez dala sartu, zurrumbilo horretan, denborek ikustaldiei begira, klikei begira, entzunaldixei begira, horako zurrumbiloetan zuek esari sartuko, inoiz. Ez gare sare sozialen erabiltzaile taldekuok, Peru gaztiena da, eta bere eskutan bere eskutan geratu da Instagraman eta kontua, eta esan gutzen, hasi bat, perfil bajotxo okiko, gauzak kontetako dauzenien, gauzak erakustuko hauzen, orduan alimenta bingo, baina seretuko gare... joten guxeiren artean, eta kontzertuak itxen, o diskuak, o kantuak itxen, beste hor kanpo dauen, beste dana... Periferia dana, berdin jaku. Pero esa asko muten dau, lan asko eskatzen da ondo itxia, ez dago guretako, ez dago zentzurik. Zer zordotza, nik linbotek atxabaltako kuartelai? Dana ez. Hor, hasi ginen, eta jarritzen dugu. Bai, nik... Niretako, ez dakizma denporada hori, bertara joten ensaietan daulan. Niretako nahiko barrizia da ondiokan. Oso involukrota, baina atzo ditu dauen iztara usolan badauko, eta fanbiko horrez, azkenenguan paretak margotzen hon zuen dola aste bat, eta kalen ginen. Baina bai, jo kriston, nik flipau nauen, asamblea egunean zenbat jente batuzan, bazar orokorreko egunean zenbat jente batuzan, eta zenbat proiektu dauzenan. Ez nauen, kanpotik behituta ez nauen, espero. Flipau nauen, zenbat jente, gainera lehen berba izan dugun salda horretaz, ez? Oinarri hortaz. Oinarri hortaz. Dau jente pila bat, igual ez tozula ikusiko, ez dena toki handi baten, eta dauz, taldea ikusiko itxuzunak, ez dena toki handixak beteten. Bai. Kaparrak egon zamusako lan, horregoen ez, eta... Masa bat mugitzen da bie. Baina hori danetik dagoela, eta estilo aldetik, eta disiplina diferentiak jorratzen da bien jentia, eta bai, benetan harritu inen joen modu positiboan. Eta ointxe bat, zuzenekuen itxiko zaituztego. Eskerrik asko Jagoba, eskerrik asko Andoni. Masakrizaren aurkako masaren azken marka olimpikoa. Esperientzia pixelatuak, zalegoaren txaloak. 24 orduko egunetan, 25 fikzioa. Jarre zure alea, bete errepantxu, hori da zoriona. Tendentzia moloien lasterketa, onarpenaren pasarela. Edo zein garito modernotan, ardoa eta akuarela. Barkaueko kontzertuan saltonka, eko atletik kanpora noa.
egin estratosferiko baten astintzen ditugu egoak jarren zure alea beti irrifartxu hori da zoriona atzuntetan daukazu pertsona askea zibermutantea zurik ez dago dena bakea zoriontasunaren bandera tristea dantza jarriko aldu haizea txirokatzen dugun hori gara karaktere mugatuak fobia maskaratuak eta datu elkartrukatuak automata edo autonomo zerbitzu edo zerbitzari doako aplikazioen paska obra berrien ekarri jarri zure alea beti irrifartxu hori da zoriona atzuntetan daukazu pertsona askea zibermutantea zurik ez dago dena bakea zoriontasunaren bandera tristea dantza jarriko aldu haizea Yo!